zuzendariko nahi etortzen denen, normalen, ba, bapitze bere entrenamentu edukitzen dut, grupotan zuten dut. Eta kaso honetan, ba, bueno, hau temporada nahiko behan duguko zon, eta hau nahiko fondo egiten nahi da guain. Eta egin esan, ba, guain di lasei dijo. Eta baina, hemen gehien bat iten duena, ba, hainbeste ordu indarero, ba, pizkan muskulo soltau, eta guain gotez duke problema hundik, eta, bueno, pizka behak initzein. Alde un gustoan hautzi eta masaje honekin ba biharko ere ba aurre entrenatzeko ba preparatu dut. Harreman berezi xamara sortuko da, ez? Horrakotan pentsi. Ba, azkenen oso harreman estu, ez? Nire gaina ekipo hontan kalendario gehiena atzerritarrekin egin barret. Da urduan ba normala denez jakin ja kontaktu asko aina izatzen. Ba urte gehiena jakin ingoetelako. Ba bueno, azkenen ba harremana bai estu zuite bai.